Kaixo ikasle, gaur ikasiko dugu Google dokumentuak nola erabili. Oinarrizko gauza batzuk. Gero ikasiko dugu gehiago. Driveen gaudela, sartuta emango diogu berria eta Google dokumentuak. Honekin egin ditzazkegu gure testu dokumentuak. Lehenengo gauza importantea izenburua jarri behar diogu. Izenburuan jarriko diogu horrelaxe. Klik egin. Bueno, orain testu bat idatziko dut. Idatzi dut testua eta orain emango nioke formatua. Izenburuari adibidez jarriko diogu hemen daukagu goiburua. Eta horrela handiago ateratzen zaigu. Eman dezaket beltzingoa jartzea eta kolore ezberdin bat jarri dezaket ere. Orain testu mota. Testu motak dauzkagu hemen. Beraz, lehenengo egingo dut aukeratu eta beste testu mota bat. Ez daude testu mota asko, baina emango diot berdana. Hemen testu mota gutxi ateratzen dira, baina letra gehiago ere erabili dezazket. Hemen pila bat ateratzen dira, pentsatu erabili nahi dudala, hau. Eta hemen aterako zait. A2 ematen badiot. Orain ikusten duzue hemen daukadala. Eta hori egin dezaket beste guztiekin. Importantea. Testuak ez dira izan behar oso handiak. Hemen tamaina aldatzen diogu. Ni jarriko dut 12. Gero lerrokatzea. Ikusten duzue hemen lerro batean dagoela. Hau ere moldatu dezaket. Hemen lerrokatzen mota daude. Hau testu normaletarako ez da ibiltzen, erdian lerrokatzea. Hau bietan lerrokatuta izango litzake, baina niri gehien hauxe gustatzen zait. Lerrokatzea ezkerrean. Irudiren bat txertatzea komeni zait. Hori nola egingo dut? Txertatu irudiak. Txertatu dezaket, ordenadorean daukadan irudi bat, igo dezaket, Driveen daukadana, edo URL bidez ere. Nik egingo duena da bilatu, Googleen bilatu. Bilaketa honi ematen badiot, jarriko dut hemen adibidez, eta sartuko diot hauxe. Txertatu. Komeni izaten da irudi libreak erabiltzea. Kasu honetan guretzako denez, horrela Googleen bilaketa eginda utziko dugu. Bueno, irudiekin, hau txikitzeko, iskina batetik heldu, eta geldituko zait horrela. Baina ikusten duzue ez dela ondo enkajatzen. Orduan, ikurtxo honi eman da, nik moldatu dezaket, nun jarri irudia. Beste kontu bat. Batzutan, esaldi edo izen zerrenda bat izaten dugu. Adibidez, hemen dauzkagu, zerrenda bat egiteko moduan. Horrela egingo dugu. Bale. Ondo etortzen da, honi buletina jartzea. Hemen konturatzen bazarete, daude buletinak. Puntutxoak ikusten da nola jarri dezakezuen. Aukeratu ditzakezue, puntutxo ezberdinak, edo nahi baduzue zenbakiak ere jarri ditzazkezue. Askotan estekak erabili behar dira ere. Nola egingo dugu? Bueno, nik nahi dut helbide honetara etortzea, zientziak hitza klikatuta. Aukeratzen dut, ematen diot esteka, eta hemen itxatziko dut helbide hori. Eta esteka egina dago, hemendik joango nitzake Wikipediako helbidera. Gauza gehiago,
orriaren konfigurazioa. Bueno, hemen gauza asko dauzkat. Egin kopia bat, partekatu, deskargatu. Bueno, guk orain orriaren konfigurazioa ikusiko dugu. Hemen nahi badut, horizontalean jarri dezaket, eta hemen margenak ere zehaztu dezaket. Adibidez, horizontalean jarriko banu, horrela geldituko litzake. Orria luzeka, baina ez dut nahi hori. Berriro, itzuli naiz, honekin. Kontuan izan Googleek beti gordetzen duela guk ezer esan gabe. Gordeta dago hau beti. Komenigarria beste gauza bat. Jartzea horri zenbakiak. Txertatu horri zenbakiak. Non nahi dut? Hementxe, behaldean. Eta jartzen dit horri zenbakia eta hemen ere egongo da. Taula bat ere txertatu dezaket. Txertatu taula. Hemen zehazten dut zenbat zutabe eta zenbat lerro. Hemen idatziko nuke nahi nukeena, baina kolorea galdatzeko hemen daukazue. Adibidez jarriko dut urdina, baina lodiagoa. Eta hau, goikoa jarri dezaket, bete dezaket, kolore batekin. Horrela, nire diseinua egingo nuke. Azkenik, beste gauza importante bat, bertsio historia. Hemen joaten manaiz ikusi bertsioen historia, ateratzen zait, zein momentutan editatu dudan dokumentu hau. Ni nahiko banu beste bertsio batera jun, hau da, beste egun batean egin dudan bertsiora, adibidez, lehena zerotik hasi naiz, orduan hau ateratzen zait. Hemen ikusten duzu pila bat dauzkadala. Hau da, hasieran erabili dudana. Jartzen dit, ordua, noiz erabili dudan. Ni nahiko banu nahun, listo. Baina kasu honetan, ez dut nahi, atzera. Eta azkenik, non dago gordeta hau? Komeni zait hau eramatea nire karpeta batera. Eramango dut, nire gauzak karpetara. Eta horrela, antolatuta geldituko zait. Bueno, agur.